behartuak, ariketa fisiko akigariak, eredurak zigaroekin, likidoekin edo substantzia kaustikoekin, txoke elektrikoak, asfixia lehora, kaputsa edo ezea ura, lesioak zapaltzeagatik, araztea, iseka sexualak, bortxaketa, penetrazio partziala edo osoa, atxilakoetako baldintzak zelda normalki txikiak edo superpopulatuak, baldintza antihigienikoak, instalazio sanitariorik eza, elikagaien eta uraren hornidura irregulara edo elikagai eta ur kutsatuak hornitzea mutureko temperaturan edukitzeko, estimulazio sensorial normal galaraztea, esaterako soinuak, argia, denboraren zentzua, isolamendua, zeldako argia manipulatzea, loa, elikagaiak, ura, instalazio sanitarioak, bainoa, jarduera eragileak muristea, areta mediko egokia jasotzeko aukera ez izatea, hitzezko humiliazioak edo ekintza humiliagariak egitera behartzea, heriotza mehatxuak, familia kaltetzeko mehatxuak, beste tortura batzuk pairatzeko mehatxuak, espetxe mehatxua. Itxurazko exekuzioak. Teknika psikologikoak, sexual desegatzeko, jaizu behartuak, babes gabezasun konzientzia, egoera ambiguezan behartzea edo lezu kontra izankoerak ematea. Beste pertsona bat jaizunazea behartzea ura eskuen jaile.